Eibarrik ikusten klub oso herrikoia dela. Herri txiki bat izan da, hainbeste saletu eta ipura etortzea talde herrikoi bat esela ikustet. Oso ondo, esan, hainbeste urte amestutako eguna izan zen, eta partidua jolaztia gaina titular bezala eta gero partidua irabaztia eta ipuruan oso pozik sentitzu nintzen. Oso pozik, hasieran ez omen sinisten ere, ni bezala nik ere hasieran non sinisten, baina oso pozik sentitzea eta oso harron ere. Partidua gaina oso nahi noan, uni guztua sentitzu nintzen, partidua irasi ginen, porteria 0, eta guztua. Bestian zanon bezala hasieran imposible zapetzatzea lehengo taldea iritsiko nintzala, baina urteak aurrera junala ikusten aukera hori zagoela eta borkaudet ametz hori bihurtzeko eta azkenean bihurtu da. Honena izan zen debuta eta partidua irabazi noana eta Castellonen aurkako partidu hori. Nire ustez talde oso zaindua geha, bai jokalari gaztia gozelako eta bai lehenengo mailan eta bigarren mailan urte asko eta nehondian jokalari xaketak gaulako. Eta bi talde horren arteko nasketa talde forte hori txigu. Lehenengo mailara igotzia Eibarrekin aurten. Eskerrik asko.